Bera gauza bere hitz eta bere modura aletzen. Saiatze alda ondokoari, korapilo hau agertzen. Bere ideiak ulerraraziz, bestearenak ulertzen. Norbera zubi izan ezean, zailda bestaldera heltzen. Zubiak eraiki behar ditugu, presoak etxeratzeko. Zubiak, konponbidean urratsak emateko. Urriaren bostean, eguerdiko amabietan, zatoz, Iruñeko Oblatas eta Santain Graziko zubietan eginen dugun gizakatera. Denok batera, presoak etxera.